Bueno, hemen azido zianidrikoetan 0,1 molar den disoluzio bat daukagu eta emoten da bere pH-aren balioa. Bere pH-a 5,7 dela, esaten da. Kontzentrazioa 0,1 molarrekoa eta pH-a be ezaguna, esan dugun moduan, 5,07koa. Azido zianidrikoa dugu disoluzio horren solutua, eta ezagutu behar dugu, beste inoiz agertu dalako, azido ahula dala, azido ahula. Kasu honetan, eskatu egiten da bere ionizazio konstantea. Beraz, suposatu behar dugu, eskatzen bada, ez dala infinitu bere balioa. Orduan, horregaitik suposatzen dugu, azido ahula dugula. Dena den ezaguna da, azido zianidrikoa gogoratu azido ahula dela. Eskatzen da orduan, bere ionizazio konstantea, bere Ka topa behar dugu, pH ezagututa eta kontzentrazioa ezagututa. Beraz, azido zianidrikoa, bere formula da, oso erreza HCN dugu azido zianidrikoa. Eta uretan, azido ahul moduan jokatzen du, eta urari transferitzen dio protoia, oreka bat emanez, oreka bat mantentzen da, espezie ahul guztietan gertatzen den moduan, zianuroa eratzen da, uretan eta hidronioa, urak hartu duenean protoi hori. Orduan, taula bat egiten badugu, honen azpian, esaten dugu zeintzuk diren hasierako kontzentrazioak, sortu eta desagertu dana, bigarren lerroan, eta amaieran, azken lerroan, ipiniko dugu orekako kontzentrazioak. Hasieran C kontzentrazioarekin gauden momentuan, oraindik ez da ezer eratu, baina gero, hasten da zerbait ionizatzen, desagertzen, eta desagertutako guztia, produktuetan agertzen da proportzio horretan. Orekan, eukiko dugu, hasierakoaken kontsumitutakoa, eta 0 gehi X eta 0 gehi X. Oreka bat denez, oreka horrek izango du bere oreka konstantea. Oreka konstantea, betiko moduan, idazten dugu, produktuen kontzentrazioak, zati, erreaktiboen kontzentrazioak. Orekakoak. Eta kasu honetan geratzen da, X karratu, zati C, ken X. Orduan, kasu honetan, Ka da gure ez ezaguna. Eskatzen dana da Ka. C ezaguna da, eta X ere bai. Ez modu zuzenean, baina oraintxe kalkulatuko dugu X. Nola kalkulatzen dugu X? pH ematen dela ez, eta pH, esan dugu 5,7 dela, pH hori da minus logaritmo hidronioen kontzentrazioa. Hau da minus logaritmo X. Hau da 5,07 da minus logaritmo X. Beraz, minus 5,07 izango da logaritmo X. X orduan izango da 10 ber minus 5,07. Berdin, 8,5 bider 10 ber minus 6 molar, mol litroko. X kontzentrazio bat da. Beraz, X ezagutzen dugunean, gure ekuazioa lehen mailakoa geratzen da. Hau da, Ka-aren adierazpenera goaz, eta Ka topa behar dugu, X ordezkatu, 8,5 bider 10 ber minus 6, berbi eginda, behian 0,1, ken 8,5 bider 10 ber minus 6. Egin mesedez eragiketa hau, konprobatu,
balioa ondo lortzen dozula, eta Ka hori dela.